etortzeagatik. Duela 20 urte, hemengo herri txikitako gurasoek eta udalek borrokatu zuten eskolak herrian mantentzearen alde. Eskola txikiak, eskolak ematen bai dio bizitza herriari eta herriak baita ere eskolari. Eskola txikiak bizirik, herri txikiak bizirik, lehelo horrenpean aritzen gara hemen lanean. Beraz, gaur egun posgarria da, zorionekoa gara, eskola onditu dalako, eta hori ospatu beharra dago. Hemen gonbidatuak izan zarete guztiei esker, lortu da, eskola onditzea, eta ekitaldi honen helburua horixe da, eskerrak ematea guztiei. Eusko Jaurlaritzari eta bere ordezkoari berez proiektua onartu zuelako eta dirua jarri duelako. Udalari, ordezkariei, lehen egon zirenai eta orain daudenei, lur saila lortu zutelako eta egunero ematen diguten laguntza eta babesagatik. Gurasoei, baita ere arkitektuak eta teknikariak eta daudenei, obra burutu dutelako eta langilei ere, zupunta nahiko ondo ibili zirelako ere. Gurasoei, jakina, lehengoko gurasoei, lehen zeudenei, aurre ikusi zutelako eskola onditu beharra zegoela, eta ibili zirela jotake, ala eta ona, helburu hori lortu arte. Eta gaur egungo gurasoei ere, hemen zaudeten eta zuen seme alabak eskola honetara ekartzea erabaki duzuelako, eta zuen esker ere behar hori izan dugula. Baina eskola honek ere irakaskuntza edo kalitatezko irakaskuntza eman alizateko eta eskaintzeko guk irakasleok ezinbestekoa dugu lasarteko berritze eguneak ematen digun laguntza. Beraiek ere gonbidatuak izan dira, hor dago Oskar zuzendaria, baina batez ere guretzat Elena Laiz, eskola txikitako duen esperientzia, jakinduria, eta bera eskaintzen digun guztia, hori ere eskertzekoa da, ez dakit non dagoen, hor izkutatu eta uste du, baina eskola honetan oso estimatua da eta bereziki eskerrak berari. Eskerrik asko. Gero, eskola txikia koordinadora, eskola txikitako koordinatzailea ere hor dago, eta eskola txikitako defentsan erakusten duen irmotasunagatik. Gero irakasleak, jakina, hemen ikastetxeetatik pasa diren guztiei, gaur egun daudenei, eskola hobea izan dadin egiten duten lanagatik, eta ikasleak, gure ikasleek utun hauek, eskola honetako bihotza direlako. Eskerrik asko denoi.